Maigiane Txoperena Xilabako irabazle berria saio borobila egin ostean jantzi du txapela Endaiarrak, haren etxean izan gara jarraian eskainiko dizuegu elkarrizketa. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Doni Baneloizuneko saio ederraren kronika ere eskainiko dizuegu gaurko saioan, baita finalista guztien erreakzioak ere. Eta asteburuan Euskal Herrian euskarazek mobilizazioa egin du ostegun hontan epaituko dituzte militantei elkartasuna adierazteko. Asteragoaz. Euskal Herrian euskarazek mobilizazioa egin du Baionan Pirineo Atlantikotako departamentuaren egoitzaren atarian euskaraz bizi nahi dugu lelopean. Izan ere, bertan euskararen aldeko pintaketa bat egiteagatik, ostegunean 4 militante epaituko dituzte eta elkartasuna adierazi diete bertaratutakoek. Irailean egin gendu, margotu genuela hemen euskaraz bizi nahi dugu leloa eta leloa badeko aldarrikapenetik eta salaketatik. Aldarrikapenetik euskaraz bizi nahi dugula hizkuntza minorizatua den herri honetan oso zaila da hori. Eta salatu nahi genuen bebai, instituzioek, frantziez instituzioek, hain zuzen ere, minorizazio horretan nahi dutela eutsi euskarari. Frantses eta Espainiar konstituzioek desobedentziatzat duten ekintza horien aldarrikapena ere egin nahi genuen, iruditzen zaigulako importantea ere zapalkuntza honen erantzuleak seinalatu eta hauen aurka dihardutea. Euskalgintzara baliabide gehiago bideratzeko exigitu dute eta euskaldunak bigarren mailako herritar gisa tratatzen dituztela ere salatu dute. Baina ez bakarrik iparraldean beste eskualdetan ere antzeko egoerak bizi izan dituztela salatu dute. Hizkuntza minorizatuen arteko aliantzak eta elkartasuna iruntzaigulako garrantzitsua aurrera egiteko eta elkarren berri izateko. Sustengatzera etorri dira baita ere Frantziako administraziopeko beste lurraldeetako ordezkariak, Bretainia, Katalunia, Korsika eta Occitaniatik etorritakoak. Penso que é complicado. How to baix que la medida situações per tot des estat francès, la non oficialitate de las lenguas nostras. Egoera antzekoa dugu denean, hizkuntzen ofizialtasuna ez dagoen bitartean. Norberaren hizkuntzan bizi, lan egin eta komunikatzea ezinbestekoa dela diote baita ere Ipar Kataluniatik etorritako ordezkariak. L'Assemblea di Corsica, donc vuol dire che non si può più parlare corso a nostra assemblea, in la nostra terra. Eta euren auzitegietan ere antzeko egoerak izan dituzela nabarmendu dute Kortsikan eta Bretainian. Ostegunean euskaraz deklaratzea eskatu dute Euskal Herrian euskarazeko 4 militantek eta uzten ez badiete deklaratzeari uko eginen diotela iragarri dute. Ia 2000 lagun Doni Baneloizunen, Xiberua Lapurdi eta Baxe Nafarroatik bidea egin ostean, 10. geltokian, 24 bertsolari kasitako ibilbideari amaiera ederra emanez. Dardara sortzera nator. Dardara sortuz eta txipitako ametsak betez. Egun oltzan bete darila, aur txipi horren ametsak. Az dadila besta. Besta bai, baina lana ere erruz, gai seriosak oroar 8ko handian, humoreak tarte gehiago izan zuen 8ko ekipian. Hainbat ariketen ostean, ganbarako lana, eta buruz burukora, Txoperena eta Arzailuz. Maila handiko norgehiagoka, azkenean, 1132 punturekin, Maigiane Txoperena garaile. Saio orekatua izan zela nabarmendu dute guztiek, gazi gozoa batzuentzat, ahaztezina denentzat. Oso gustora eta oso pozik gelditu naiz, gorputzaldi oso ona izan dut saio guztian zehar, eta bereziki hori zen nire helburuetako bat, saioan presente egotea, horregotea gozatzea, eta lortu dut arratsalde hau zoragarria izatea niretzat, beraz gorputzaldi onarekin hasi naiz eta onarekin bukatzen dut. Egia esan erdi gustora egin dudanarekin, nahi nuen beste zerbait egin ez dut ikusi biderik eta hauxe izan da.
aldi berean pozik eta aldi berean triste, nahi nuelako txapel hori lortu, baina Maiane txapeldun handi bat da eta izango da eta erakutsiko du, beraz horregatik pozik ere. Kontent nire saioarekin, uste niretik eman dudala eta biziki kontent dugun txapelduna dugulako, uste txapela buru egokian dagoela. Behin lehen ariketarekin hasita eta ikusten nuen ere burua aski kokatua eta ideiak heldu zitzaizkidala eta lasaitu naiz eta erabakitut gozatzea altzen einean plazaz eta lortu dut bai. Seikotetik, bostek eskuratu dute Euskal Herriko txapelketarako txartela. Elisabet beraz kanpoan gelditu da momentukotz, bizitakoarekin hasetuta. Gogoa lan egiteko ere, adibidez ikusten dut Maiane ene lekuan zela dola laburte eta hor txapeldun dela, beraz horrek jana dutena posible dela eta ni biziki optimista eta baiko jalde horretatik eta bai, gogotsu lan egiteko. Txapela eta makila lortzeko presgato. Prest zegoela iragarri eta alaxe gertatu da. Maiane Txoperena iparraldeko bertsolaritza txapelketaren txapeldun berriak Hendaian hartu gaitu. Oraindik ezin sinetsi dagoela aitortu digu. Bai, lasai nengoen kontziente nintzen gertatzen ari zenaz eta aski orain eta hemen edo sentitzen nintzen eta saiatu nintzen pozarekin eta gozamenarekin konektatzen alnuen momentu guztietan. Irabazteko gakoetako bat pozik kantatzea izan dela nabarmendu du. Nire anaiarekin izan nuen olako elkarrezketa bat eta arrantzian Maiane gozatzen baldin moduzu, asko zobeto kantatuko duzu eta konturatu nintzen arrazoia zuela eta hori neukan buruan momentu oro, ez? Saiatu garraiz gozatzen eta momentu bizitzen eta ustut lortu nuela hori egitea. Marieniako lurretatik meditazio saio batera. 5 urteko ume baten paperean arrazoiaren xerka edota 36ko gerlana anzturan gelditu zen aita txiri duintasuna itzuli zentzun genuen. Saio borobila hastapenetik amaierara. Batez ere sentitzen nuen txapela irabazteko gogoa nuela edo lehia hortan sartzeko gogoa nuela bertze txapelketa batzuetan ez bezala. Eta uste dut txapela irabazia izateko baldintzetako bat dela nahi izatea. Gero bertze gauza pila bat egin behar dira ere bai, baina nahi ez duen batek nekez lortuko du txapel bat eta... Xilaba osoan ibili da fin denetan asmatu eta txapel guztiak jantzi ditu. Orain Euskal Herriko txapelketara gogotsu abiatuko da udazkenetik goiti. Nahiko nuke txapela ez karga bihurtzea, beldurra dut, hori, karga bilakatu daitekela, edo ez nioken ere buruari eskatu nahi demostratu behar diodanik inori merezi nuela txapel hori, edo olako ideiekin ez nuke joan nahiko Euskal Herrikora. Euskarak biziraundezan lan egiten duten eskaini die txapela, lan horretan neka ezin ibili denaren eskutik jantzita. Jakin nuenean berak jarriko zuela txapela ilusio handia egin zidan, oroitzapen aditu dalako bereak txikitatik gu eskolartekotan eta olaritze ginen hortze bilen persona bat zelako eta oso polita iruditzen zaite itzaleko lanean aritu den funtsezko horrelako persona bati aitortza hori egitea. Lehen aldiz emakume batek eman du Xilabako txapela. Lehen aldiz Xilabako txapela jantzi duen emakume bati. Ore bat da niretzat postu hori izatea. Hala ere, eta gurrean olako keinu bat egin nahi izanien gure aitzinetik Ipar Euskal Herrian ere aritu diren emakume bertsolariei, Lore Jokoak aipatu nituen momentu batean bukaerako agurrean, euskal kulturaren pizkundean paper garrantzitsua jokatu zutelako, baina batez ere 19. mendean Ipar Euskal Herriko emakume bertsolariek parte hartu zutelako Lore Jokoetan, eta sariak irabazi zituztelako, eta orduan, horrek erakusten du emakume bertsolariak ez garela oraintxe sortu, badira Erdi Arotik ere badiren lekukotzak existitu zirela emakume bertsolariak eta gogoa nuen berai aitortza bat egiteko, ez? Zuek ezinak guk eginaz, ainarro zaude. Emakumezko pila batek egin dute urtetan eta segitzen dute egiten ere isilpeko lan hori euskararen transmisioarena eta funtsezkoa lan hori eta gainera hori Maialen ere bada horietako bertze bat eta hori polita izan zen ere bai.